Normalitate berri hau nola raro xamarra ezaltzen, galdera gure barrutik zaigu sarri egitan azaltzen. Ate itxita, leio itxitan, hitzak asko baitu galtzen. Gaur hasi gera bertsoarentzat zirrikitu bat zabaltzen. Bertsolaritza ere arrarotu du COVID-19ak, eta birus txiki honen neurrietara egokitu dira bertso saioak fase bakoitzean. Virtualak izan ziren hasieran, aurrez aurreko entzuleri gabekoak ondoren, eta edukiera mugatuko plazen garaian, abiatzen da hitzetik hortzeraren denboraldi berria, galdera ikur formako udazkenaren atarian. Martxotik honako bizipenek utzitako gorputzaldiez eta erronkez aritu gara 5 bertsolarirekin. Guri batzu hori okurritu zitzaigun eta nik uste bazela ezela beste munduko ideia bat ere, egin zitekela, online eta bertsotan. Gurea bada jardun bat momentuari kantatu diezaiokena orduan, nik uste hasieran eta gero papel hori bete zutela saio haiek. Gero, guretzako ere kantatzeko espazio bat, plaza denak erori ziren momentuan, ez da noski ohiko plaza bat zen kantatzea bezala, baina norbere burua tensioan jarri eta aukera eukitzea zeozer kantatzeko, bazen uste dut funtzio hori bete zuela, eta zer esanik ez jendeari ere ematea kultura bat momentukoa. Konfinamendu garaian ere plazan egon gera, ez plaza fisiko batean, baina gure plaza propioak eduki ditugu. Baina sensazioa zen plaza hori oso jende gutxirena zela edo oso jende gutxi iristen zela horra, ez? Interneteko konexioa behar duzu, denbora behar duzu horra joateko. Uste, plaza publiko pribatu gauza raro baten bizi izan gerala. Orain irikitzen den plaza hau badala horren aurretik geneukan plazaren antzeko zerbait, baina aldi berean beldur batek hor segiko du segurasko konfinamendu ondoren ere. Guri ere segurasko kosta egingo zaigu orain plazan kokatzea. Plazak ere segurasko lehen zituen funtzio batzuk aldatuta izango ditu. Baina uste gaiak ez direla berdinak izango, emozioak ez direla berdin egongo. Baina plaza gaur niretzat kantatu aurretik bada denbora baten ukatua izan zaigun espazio bat berreskuratzen hasteko momentu bat. Gauza jakina da, lehen ere kulturak eta sorkuntzak baldin bazeukan prekaridadean etiketa bizkarretik ezin kendua, guain areagotu egin dela Eta zenbait eskaera jaso ditugunean, jendearen entretenegarri, noski, entretenegarri bai da kultura ez da, baina behin baina gehiagotan aipatu dugun bezala, ahalegin horrek ere behar du sosaldetik bere emaitza eta bere onarpena balio aldetik. Nik uste sorkuntzaz ari garenean, sorkuntza horrek hanka desberdina dauzkala, bat dala sortzailea eta sortzaile horrek baldintza duin batzu behar ditu sortu ahal izateko, ez ekonomiko bakarrik, bestela ere, adibidez gaur Antzuolan ikusita plaza ordu beteren ahotik ja prest dagoela eta ze lanketa dagoen, hori ere bada duintasunaren erakusgarri neurri baten. Baina sortzailearen baldintzez gain, badago mugimendua bera, bertso eskolak nola dauden, telebistan zer jasotzen dugun, orokorrean hizkuntza horren egoera zein den ere bai, eta konfinamendu garaian ikusi dugu gure mundu simbolikoa Madrilen eta Parisen egondala, eta hortik agindu digutela zer egin dezakegun da zerrez, lehen ere hala zen, segura asko, baina ez dakit zenbateaino kontziente ginen, eta konfinamenduak bai erakutsi digula hori, eta euskaraz ari garen ontzako, uste testuinguru hori ez dela bat ere egokia, hizkuntza ere bigarren plano baten jarri zaigulako konfinamendu garaian, eta horre bertsolaritzari ere zuzenean eragiten dio. Ikusin biderko da ze egoerara bueltetan garen eta ze ikuslekin topo itzen dugun, ze uste dut apur bat bilurre be sartu jakule edo sartu jakola jente jakin bati eta horrei buelti emotie niko prozesu geldu uste dut izango dela. Baina danon artien lortzen dugun eta hori, sortzaileok be badaukegun zer eskaini
ikusle gorri. Saio gutxiago eukitzeaz gain agendan dauzkasunak ere ez dakizu egin ahalko diren. Gero egia da dauzkasunak eta egiten direnak kariño handiarekin eta apreziazio handiarekin hartzen direla eta gogo berezi batekin zoazela, badakizulako antolatzaileak ere gogo berezi, ez dakit arrisku deitu, ze beste gauza asko egiten dira hau baino arriskutsuagoak, baina bere gain ardura batzuk hartu dituela hori antolatzeko gogo berezi bat badaukala eta orduan gu ere beste predisposizio batekin goaz egin egiten direnetara. Eta gero niretzako balio beharko luke mugimendu bezala ere pixkat ikusteko zer den orain arte garrantzitsutzat hartu izan deguna, zer ahaztu izan zaigun, eta hemendik aurrera nondik eta nola nahiko genuke mugimendu hori eraikitzen jarraitu.